Gaur aurkezten dugun gidak 3 zati ditu. Lehenengo sarrera labur bat, udala gaur egun zer baldintza eskatzen ari den azaltzen, eta geroago praktikoagoa 2 prozeduro mota bereizten dituena. A prozedura bizileku bai duten, baina legezko titulurik ez duten pertsonentzat. Adibidez, alokairu batean daude, baina ez diete kontraturik egiten, etxebizitza batean okupatuta daude, edo infraetxe batean bizi dira, bizigarritasun zedularik gabe. Kasu horietan, lehenik eta behin etxebizitza edo leku hori beren bizileku dela egiaztatzen duen dokumentazioa bildu behar dute. Edozein dokumento mota izan daiteke, lanekoa, administratiboa, hezkuntzakoa. Informazio hori biltzen dutenean, gidaren batera doan lehenengo eranskina osatu beharko dute datu pertsonalarekin. Horren ondoren, dena aurkeztu behar da, laugarren eranskina, udalaren eskaeretarako eredu estandarizatua, lehenengo eranskina, eta bildutako dokumentazioa nortasun agiaren kopia bat, Gasteizko udalaren herritarren arretarako edozein bulegotan. Garrantzitsua da dokumentazio hori aurkeztu dutela frogagiri bat eskatzea. Udalak erroldatzea onartu beharko luke. Ukatuz gero berriz jarri beharko ginateke gurekin harremanetan. Ukapen horren aurkako errekurtsoa jartzen laguntzeko. Eta orduan bide administratiboan edo zuzenean epaitegian errekurrituko dugu. Erantzuten ez badute, isiltasun horren ondorioa positiboa izango litzateke, baina horretarako gurekin ere harremanetan jarri beharko dute. Udalari ondorio hori onar dezan eskatzen laguntzeko. Beste alde, B prozedura kalean dauden eta etxebizitzarik ez duten pertsonentzat. Kasu horietarako errolda sozialaren figura dago. Lehenik eta behin udaleko gizarte zerbitzuek gutxienez 3 hilabete lehenago eman beharko diete arreta. Horretarako garrantzitsua da gizarte zerbitzuei arreta ematen ari zaizkigula erregistratzeko eskatzeak. Ez badute denbora hori betetzen, epea bete arte itxaron beharko dute. Gutxienez, 3 hilabete badaramatzate gizarte langilearengana edo hartatzen ari den gizarte zerbitzuarengana jo beharko dute eta txosten bat egiteko eskatu. Horretarako beste eranski bat emango dugu, bigarren eranskina. Kasu honetan lehen bezala garrantzitsua da aurkeztu izanaren frogagiri bat geratzea. Zergatik? Txosten hori emateari uko egiten badiote, normalean egiten duten bezala, idatziz egin beharko dute. Hala bada, gurekin harremanetan jarri beharko dute. Ukapen horren aurkako errekurtsoa jartzen laguntzeko. Txostena jaso ondoren, herritarren arretarako bulegoetan aurkeztu beharko dute, gizarte errolda eskatzeko. Honako agiri hauekin batera, udalaren instantzia orokorrarekin batera, hau da, laugarren eranskina, hirugarren eranskina eta nortasun agiriaren fotokopia. Onartzen badute, konponduta egongo da. Ukatu egiten badute, gurekin harremanetan jarri beharko dute ukapen horren aurkako errekurtsoa jarri ahal izateko. Eta erantzuten ez badute, isiltasun positiboaren eragina aplikatuko da eta erroldatuta egoteko eskubidea izango du. Baina eskatu egin beharko dute horretarako ere gurekin harremanetan jarri behar dira.